Bideo honetan azalera neurriak azaltzen dira. Azalera espazio baten neurria da. Haren gainazalaren tamaina adierazten duena. Neurtzeko metro kuadroa da erabiltzen den oinarrizko unitatea. Metro kuadroa metro bat duen karratuaren azaleraren berdina da. Azalera hau kalkulatzeko aldea berbi egiten da. Neurria bat ematen du eta metroak metroekin biderkatuta emaitzaren unitatea metro kuadroa izango da. Metro kuadroa oinarrizko neurketa unitatea da eta honek multiploak eta azpimultiploak ditu. Metroetatik hasita urrenez urren goiko multiploetara eginez, urrengoa dekametro kuadroa izango dugu. 100 metro kuadroren berdina dena. Urrengoa hektometroa izango da. 10.000 metro kuadroren parekoa dena. Urrengoa kilometro kuadroa. 1.000.000 metro kuadroren parekoa dena. Miriametroa 100.000.000 metro kuadroaren parekoa izango da. Azpimultiploi dagokionez neurri txikiagoak dira. Dezimetro kuadroa 0,01 metro kuadro izango da. Zentimetro kuadroa 0,001 metro kuadro. Eta milimetro kuadroa 0,00001 metro kuadro. Laburbilduz, unitate batetik, adibidez metro kuadrotik, urrengo multiplora joateko, handiagoa den urrengora, dekametro kuadrora joateko, zati 100 egin beharko dugu balioa. Aldiz, unitate batetik urrengo txikiagora joateko, kasu honetan metro kuadrotik dezimetro kuadrora, bider 100. Unitate batetik txikiagora joateko, biderkatu egiten da. Eta handiagora joateko, zatitu. Bi pauso egin nahi baditugu, 100, bidurre 100, zati 10.000 egin beharko dugu.